martxoaren 23an genituen deialdi eta aldarrikapen guztiak bizirik jarraitzen dute. Otsailaren 15ean ere ekarri genituen eta funtzio publikoaren aurrean aurkeztu genituen eta orain gaur apirilak 4 hontan ikusten dugu behin-behinekotasuna ez dela jetxi, ikusten dugu KPIaren araberako soldata igorarik ez dela egon, ikusten dugu aurrekontu gehiagorik ez dela aurreikusten osasun biderako eta lehen arretak lehen bezala jarraitzen duela. Horregatik langile guztien haserre horri erantzuna eman nahi izan diogu greba egun honekin eta horregatik deialdiak zabalik jarraitzen du osasun bidearekin eta Nafar gobernuarekin negoziatzeko. Uste dugulako aldarrikapen horiei lehenbailen erantzuna eman behar zaiela eta uste dugulako bai hemengo langileak, sektorentako langileak eta bai gizarte osoak merezi dugula. Olako egoera batean greba egun batek egon behar duela eta horregatik alternatiba nahi izan izan dugu gaurko egunean greba egiteko. Ikusiko dugu datuek ze esaten duten, baina hala ere gure balorazioa positiboa izango da badakigulako egun hau baldintzatua dagoela, bai gehiegizko zerbitzu minimo hoiengatik eta baita ere kontuan hartu behar dugulako UGT eta LABek sinatutako akordio horrek eta bueno grebaren desokonbokatoriak egin duela zauri bat egin duela edo jendartean eta zerbitzu hontan grebara joateko.